basoko putzu batean, Martzelina Igeltxo bizi zen. Oso pozik bizi zen. Egun batean, zerua begiratu zuen, esnatzerakoan. Txan. Eta zeruan, eguzkia ikusi zuen. Eta hauxe pentsatu zuen. Basotik zebilena, gutxi batzuk, jolasten ikusi zituen. Gutxia jolasten ari ziren, eta elkar topo egin zuten. Geroago, salutxo batzuen abesten inguratu zuten. Eta Igeltxoa, saltoka oso pozik zebilen. Saltoka oso pozik zebilen, eta horrela jarraitu zuen egun osoan, baina iluntzen hasi eta konturatu gabe gaua heldu zen. Eguzkia ezkutatu ondoren dena oso iluntze goen, eta Martzelina etzekien bere putzura itzultzen. Beldurturik, negarra esatzen zen. Ilargiak Martzelina ikusi zuen eta zera esan zion. Handik zebilen ipurtarri batek ere zera esan zion. Argia emango dizut, oso ondo. Eguzkia aterazenean... gaua, badoaz. Eguzkia aterazenean, gaua badoaz. Eguzkia aterazenean, dena argi argitzeko eta Igeltxoa bere putzurantz abiatu zen. Heldu zenean, posaren posez, itzulipurdika eta igerian hasi zen. Bitartean, honela abesten zuten denek.